Aurrerako besoarekin. Bale, lehen bezala baina eskarrau. Venga, ba, aurrera. Zuen artean itzegi, normala. Ondo, barreraz. Venga, zuen artean itzegin. Venga, ba. Aito ondo, baina beso hartu alagoak, bale? Zure begirada aurrera. Begirada aurrera. Launak gora. Gertatzen gara, horriketa. Pum, pum, pum. Azken arte, bale? Gauza bat. Kontuan izan. Hanka, irudikatzen baditugu, eroriko gara? Igual bai, igual ez, baina zilazki baietz. Bale, orduan, hankak irudikatu gabe eta bota berriak dira? Bet? Bai, gaienak bai, ez da, ba, holan egiten baduzue, apuntuko dire. Orduan ezin dute, txokatu. Bale, pum, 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 eta guztia ara begira. Gure oinpuntak ara begira. Gure sorbalda ara begira. Eta gure begira da, bebai. Prest? Ipurdia berantza, ba. Hirugarren arte, garrena, eta azkena, hurrengoak, ba. Venga, gure begira da, alboka. Albora.